Nere musikaren aizeak takeak usatzen ditu beldurta nekeak txikitzen kateak Nere musikaren aizeak takeak usatzen ditu beldurta nekeak Beldurta nekeak Puedes creerme un torbellino vino a verme Juantxo Arrakama glaukoma taldeko abeslaria, musikagintzan bete-betean dabilena gaur egun, baina gazte-gaztetatik hasitzena musika mundu hontan. Noiz daukazuzuk lehenengo harremana musika tresna batekin, musika munduarekin? Nik musika tresna batekin eukirun aurreneko harremana, eskolako txirulaz gain, hoi denok uste euki deula, izan zan klarineteakin. Nik klarinetea jotzen nun, behintzat klaseta juten itzan, gehien eta behintzat, eta horra hasi nintzen, Tolosako musika eskolan. Eta gero egia da horrek ez dula jarraikortasunik euki, eta gero klarinetea hor dauketela etxeko txoko baten hautsa hartzen. Baina hori izan zen ere aurreneko harremana musikakin. Musikaria ez dakit, musikaria sortu egiten den, egiten den, umetatik datorkizun zaletasun hori, zure kasuan familian baldezun, aurrekariren bat, musikariren bat? Nik uste musikaria egin egiten dela personak gehan einen gizartean egiten gehan bezalaxe, ez? Eta, euki beharko dira doai batzuk edo ez dakit naturalak, baina nik uste musikaria egin egiten dela. Nik ez dakit zehazki ni musikaria naizen, beldur asko diotitz horri, baina egia da, nik txikitatik eukietela musika oso presente etxen, nire etxen ez daude musikariak, baina bai musikazaletasuna handia ondala beti danikan, eta nigo atzen naiz, 13-14 urtekin hasi nitzala, nire inguruko lagun asko bezalaxe, gurasoi diskoak kentzen, aurreneko viniloak jartzen etxen eta hola, eta bai, suertez, eukidet inguru bat etxean lagundu ditena nire gusto musikalak edo garatzen. Gaztetan zer entzuten zenuen, edo gazteo bazinean? Rock'n'rolla, hasieran rock'n'roll pilo bat. Nigo atzen naiz, nire lehen guzina ikendu niola behin, adibidez Kaosetiliko Noa Iagua diskoa, oso txikitatik entzuten genuen disko hura, kaset baten grabatzeko eta gero diskoa nire etxen gehatu zen. Eta gero gatzen naiz, gurasoik entzen izkiela disko asko 70garren eta 80garren hamarkadako rock bandanak, ez? Jo que se goatzen naiz Dire Straits asko entzute genula, Bruce Springsteen, gero ja hasi ginen de bai ska eta hola entzuten, Kortatu eta talde mitikoak hola, eta gero pixkanaka ja hasi ginen gure reggae eta rap zaletasuna garatzen, ez? Baita ere esan beharra dau, adibidez Violadores del Verso bezalako talde bat, nik praktikamente 11 urten itunetik entzuten nula, Zaragozako lagunak baneuzkalako eta ekartzen zutelako kaseten bat edo beste talde honen abestikin, orduan gutxi gora bera, baina egia da hasiera baten rock'n'roll pilo bat entzuten. Gusto anitzak, estilo anitzak entzuten zentuen, eta 2010 urtean glaukoma taldea sortu zen urten. Nolako izan zen sorrera hori? Gu bagentozen lehenagotik glaukoma sortu aurretik Iker eta Jokin, bi gitarristekin nik baneukan harremana, Iker ezautzen un batxiergotik, eta batxiergoan ja hasi ginen, Donostin elkartze ginen, kalean eta hola, bere gitarra akustikokin eta hola, egote ginen kalean, improvisatzen eta bestitxo batzuk abesten eta hola, eta ni garai hartan ja hasi nintzen, letra batzuk egiten eta hola, eta hortik handator, eta momentu baten, berotu aldi baten esan genuen, hemen talde batin behar deu, eta ja Arandia adibidez Tolosarra zebilenan bere maketatxo batzuk eta hola egiten, eta elkartu zan bajoarekin, eta gero azkenegoa, baina egun batzuk kontua izan zen, etorri zan ja Pablo, Ikerrek ezautzezun, berarekin jotzen eta hola ditutakoa zen, eta gaur arte. 5 lagun elkartu zineten, aipatu dugu herri ezberdinetakoak zarete, baina taldearen erdigune edo Tolosan jarri zenuten. Bai, hasi ginen ensaiatzen Otxabi auzo elkartean, de hecho, ia taldea juntatu izanaren arrazoia hori izan zen, Otxabi auzo elkartea garai hartan obratan zeon, eta berri inaugurazio bat proposatu zen, eta berri inaugurazio hura izan zen, itzakia gure aurreneko kontzertua emateko, eta hori izan zen 2010ko maiatzaren 15. Eguna gogoratzen duzu, bereziki gaina. Nola gogoratzen duzu egun hura? Nik uste oso inusente ginala, eta festa bat antolatu genula Otxabin, iaia jakin gabe olako festa bat antolatzen zen, eta nahiko ondo juntzan egia esan. Gaur egun egia da, ordu nein genuen kontzertuk ez daukela zer ikusi gaur egun iten deunakin, baina hori izan zen aurreneko hazia, eta ilusio handikin gogaratzet, bai.
Lehenengo kontzertua baina horretarako prestaketa lan bat beharko zuen taldeak, lehenengo entxegoiek non egin zen dituzten? Otxabin bertan, Otxabiko sukaldean, letran baten edo beste esaten duen bezala. Garai hartan oain martxan ez da on talde bat zeon, In the Kitchen, izenazun talde honek, eta In the Kitchen izenazun hain justu Otxabiko sukaldean ensaiatzen zutelako, eta beraiek utzitako materialarekin, bateria ampliak eta hola, hasi ginen ensaiatzen, hasi behai esker. Raparregia, ez dakit, euskal musika gintzen ez dira agian estilo goikoenak, nolatan hartu zenuten estilo? Egia da, hasi ginela gehien bat regearekin, regea izan zalako taldea sortzeko arrazoi nagusia edolako zerbait, ez? Azken finen guk ez genuen sortu talde bat eta aber geroz egiten deun, baizik eta guk nahi genuen regea egin. Eta regea egiteko ikusi genuen banda sortzea beharrezkoa, edo behin sortu genunen banda ikusi genuen regea nahi genula jo, takito. Eta hori izan zen, eta gero pixkanak hasi ginen rapa sartzen, taldekide denak gehalako baita ere rap zaleak, eta egia dare bai, regetik gehien gustatzen zaigun estiloa, badaukala, estilo horrek badu zerikusia handia raparekin de bai, ez? Ragamufina edo dancehalla edola, diarregearen barruan estilo ritmikoenak edola, ez? Eta hor badago terreno amankomun bat, bai reggae eta raparen artekoa. Egia da ere bai bi estiloa nahi diala, rapa ia reggaetik dator praktikamente, así que bai. Zuen inguruko, nola hartu zuten zuen erabakia musika taldea sortzearena, musika gintzan ez, bazte zuek aspalditik, baina ez dakit, sorpresa izan zen, ez uste hartu zuten, zuen mundu honetan hasita edo? Nik uste nahiko natural hartu zala, behintzat Otxabin eta hola, esate dizut, taldea sortu horretik lehenago ibili izan ginen, beste festatxo bateo antolatzen, gitarrak guztiokin dena oso improvisatua eta hola, baina gure inguruko jende gutxi gora era bazekin guzertan genbiltzan eta gainea asko lagundu ziguten. Lehenengo kontzertu ondo gogoratzen duzu, nolakoak izan ziren lehenengo hilabetaiek, lehenengo urteaiek Glaukomarentzat? Niko esango nuke aste nahi daneo zein taldeentzat bezala, ez? Azken finen kontzertuak banaka lotzen, hasieran kontzertu bat igualitean da hortikan 2 hilabetea beste bat, eta kontzertu bakoitza zan reto diferente bat, eta hola, eta hasieran disko gabe eta zaudenen, zutzako importantena da kontzertu bakoitza, guaine bai, baina beste modu batea. Eta goatzen naiz, oso, ez dakit, oso inusente egiten genula, eta oso politxa izan zela, bai. Musika taldea sortzen denean egiteko bat izaten da musika taldeari izena jartzea. Glaukoma du musika taldeak izena, zuen musika taldeak izena. Nondik dator izena? Glaukoma begitako gaixotasun bat da, nerbio optikoari eragiten diona. Ezin da sendatu, baina badirudi zientziak ala esaten durako, tratatu daitekela eta gaixotasunaren garapena moteldu adibidez marihuanaren erabilerarekin. Eta hau da, reggae artista askoren imaginarioan azaltzen den gaixotasun bat, glaukoma, bain zuzen ere horrexegatik, ez? Reggae artistak jamaikarrek eta esaten dute sendatu daitekela marihuanarekin, baina ez da egia, berez dirudinez, tratatu daiteke gaixotasuna eta garapena gelditu. Eta, adibidez, Peter Toshen Bush doktora bestian ateatzen da The Only Cure for Glaukoma, eta asko gustatzen zaigu bai kontzeptua gaixotasunarena metafora bezala erabiltzeko. Ez azkenen glaukomak sortzen duna da itxutasun bat, eta pixkanaka vision tunnel edo delako sortzen da begitan, eta balio zigun. Eta, da izen bat universala ere bai, edozein hizkuntzatan glaukoma deitzen zaio gaixotasunen nui, eta horrexegatik. Denak gauz, izen horrekin? Bai. Hasiera baten gainea zen glaukoma sound system, eta gero sound sistema galdu eintzun bidean. Hoxe da, taldearen lehenengo pausak hauexek dira, taldeari buruz hitz egiten ari gara, glaukomari buruz, baina honena dugu bere lan bat ikustea eta entzutea. Politicians talking about prosperity while all the people are getting into calamity. So then I think, why do they permit it for hunger in this world are the biggest terrorists? Reggae musikarekin, harimazutiturik, milaka pentsamendu burura datozkit egin klik antxapizturik. Noanik aletik, gustatzen bazaizu jarraitu atzetik. Glaukoma sound sistema got the rhythm, bakarra beharrean gitarrista birekin. Reggae combination gipuzkoatik, Tolosa Donosti Irun Zarautz, reggae party, herri ontak. ...2010 urtean sortu zen glaukoma taldea, hemen ari gara, glaukoma taldeari buruz, bertako abeslari Juantxorekin hizketan. Handik 2 urtera, 2012 urtean, ateratzen duten lehenengo diskoa.
nolako disko ateratzen duten, ze ezaugarri dauzka? Ba, disko motza, egin genuen, 7 abestitakoa. Ordu erdi pasatxo irauten du justu. Eta bueno, ba, aurreneko disko bat, jakin gabe oso ondo zertazoa zen, berriak dian esperientziak pilatzea, eta holaxe izan zen aurreneko diskoa. Egia esan, nik uste ez genuek ala ideia argi bat ez da zeren bilagindua zen, baina bueno, nik uste aurkitu genula zerbait hor aurreneko disko hartan, eta markatu zuen egia da Glaukomaren ondorengo ibilbidea, bai. Hasierako disko hori grabatzeko garaian sorkuntza lan hori nolako izan zen? Nola lan egiten zenuten? Lehenengo musika egiten da, lehenengo letra egiten da, ze bide jarraitu zenuten? Bueno, aurrenengo diskoak trukoa dauka, beste talde ez dakit pasako zaien, baina kontua da, guk aurrenengo diskoak grabatu orduko, ba geneukan ja kontzertu bat egiteko ahalmena edo repertorio bat, orduan etzan izan sorkuntza prozesu bat beste diskotan izan dana bezalakoa, ez? Hau da, ba geneuzkan dagoeneko abesti batzuk propioak eta hola, eta asuntua izan zen pixka eta abesti horiek moldatzea eta txukun jartzea estudioa eraman ahal izateko. Eta letran eta musikaren asuntoa bai ordun eta bai bain beti nahi iruditzen zait abesti bakoitza mundu bat dela. Abesti batzutan abia puntua izan daiteke letra edo esaldi batzuk, beste abesti batzutan abia puntua izan daiteke ritmoa eta ritmonen gainean egiten ditut nik letrat, eta beste batzutan ba nasketa bat edo improvisazio kontu bat edo bueno, baina esan dizute abesti bakoitza da mundu bat eta gu gaina ez daukagu metodo bat, ez daukagu metodo zehatz bat, orduan ba hoixe, que fluya. Lehenengo diskoa 2012an, Laistra ateratzen duten bigarren disko hori, lehenengo urte horiek oparoak izan ziren, ez? Lan asko egin zenuten. Bai, egia esan, igual bilatu gabe ere bai, Aurrena etorri izan, aurreneko diskoa baino lehen, rekopilatorio bat intzan Bonberenean, eta 4 taldek hartu genuen parte. Lehen aipatu izuten Dekitzen, Switch taldea, Dolce Tangana eta gu. Eta rekopilatorio hartan bakoitzak 2 abesti grabatu genituen eta izan genuen aurreneko esperientzia estudioan. Eta egia da, hortikan aurrea, 2014 arte gutxi gora bera, ba hasi ginen eta ritmo baten sartu ginen eta egia da ritmo nahiko potente baten, ez? Gero ja 2011an Sputnik, 2012an etorri izan aurrenengo diskoa, volumen bat, eta 2013an ba bigarrena, eta 2013 eta gero hasi ginen 2014an ba urtebeteko gira bat egiten. Kontzertua jotzen ari zinaten, estudioan sartu zinaten diskoa grabatzeko, ez dakit, dena nola uztartzen zenuten, kontzertuak, estudioko lan hori? Egia da, kontzertuak bukatu genitula, naiz goatzen oso ondo, volumen batekoak, udaberrian eolako zerbait, eta sartu ginen grabatzea diskoa irailean. Orduan hor bai ontziala hilabete batzuk, kontzertuk eman gabe onginenak, eta hilabete horiek aprobetxatu genitun bigarrengo disko hori egiteko, ez? Beste 7 abesti, eta, bueno, uztarketaren kontua egia da, Glaukomaren asuntoan, uztartu ezina dela. Oda, guk disko bat egiten nahi ganen ez ditu kontzertuak ematen. Eta kontzertuak ematen nahi ganen normalen ez gea konposaketa lanetan nahitzen, bueno, gure bizitzak ez digulako albidetzen eta egia da sorkuntza prozesu batek edo disko bat egiteak eskatzen dizula behintzat hortara egotea 100% eta hortan zentratuta. Orduan gure kasuan gure lanak eta ordutegi nahiko zailak eta bar ditugunez, ezin dugu uztartu kontzertuak jotzea eta disko bat egitea. Diskoiek kaleratuta nolabaiteko izen bat edo, irabazitzen duten, Glaukomak irabazitzen izen hori, kontzertu asko jotzeko aukera izan zenuten, bai Euskal Herrian, hemendik kanpo ere bai, nola ikusitzen duten arrakasta hori? Ez da, nik ez dut bizitzen nola arrakasta bezala, nahi iruditzen zait guk oso modu natural baten bizi izan dugu baina arte, egia da ikusten deula gure inguruan nola daun panorama eta badakigula suerte handia daukagula, hau da, guri kontzertuak ez zaizkigu falta, eta hori suerte handia bada gure inguruan, badakigu gure talde kutxunak eta inguruan dabiltzanak eta hola, askotan zailtasunako ikitze dituztela kontzertua joteko oferta handia dagoelako, baina baita ere publikoa mugatua dalako, eta orduan hainbeste ofertarekin ez diatokiak betetzen eta hola, baina esan dizut, arrakasta bezala bizi ez guk bizitu izan dugu gure egoera natural bezala eta horri egin dugu aurre eta kitxo, beste egoera bat izan balitz, hoxe bizituko gendun. Zuen historia errepasatuta, 2017 urtera iritsita, hor Kalima lana aipatu behar da, kaleratu berria, labetik atera berria. Hor taldean ikusten da evoluzio bat, ez? Nolabaiteko aldaketa bat, lan honek 13 abesti dauzka, sarrera batekin, beste amaiera batekin.
heldutasun batera iritsi alda zuen taldea lan honekin? Ba ez dakit, taldea igual bai gu ustetu hendik ez. Baino egia da beste ziklo bat dela. Volumen bat eta volumen bi izan zen ziklo bat bere hortan, oso segido etorri zian bata bestean atzetik, eta gaina badaukate harremana. Baino gero volumen biko jira bukatutakoan, 2014 urteko abenduan, egia da hor gelditu inginala pixka bat eta beste ziklo bat hasi genula. Eta ziklo horren hasiera segurona izan zen, sound sistemekin egindako singelura, bi abestitako singelura, Sua zeintzen izena zuna, eta ziklo horren, azken emaitza edo izango da Kalima. Eta, horregatik esate dizut, Kalima atera 2017an, eta 2015 eta 2016a, 2015a Bad Sound Systemen historia honekin egon ginen, eta 2016 osoa egon geha Kalima egiteko. Orduan bai dela beste ziklo bat, eta egia da ez dela gauza beha disko bat ateatzea 20-21 urtekin edo 27 urtekin kaso hontan nik dauzketen bezala, ez? Eta horri igual nabaritzen da evoluzio bat, eta eske bestela txarra izango litzeke. Nik uste talde batek hori erakutsi behar dula, edo behintzat gertartu behar dula, ez? Garai bakoitza ezberdina da, eta orduan garai horrekiko daukazun zure espresioa edo... Hori agian ez, letretan lantzen baten da ez? Gai sakonak lantzen dira lan honetan? Bai, ez dakit gai sakonak edo zer, baina egia da, azke esate izutena, guain 27 urte, 28 guain txein goitut, oseak ez naiz konsideratzen zar bat, baina egia da, 20 urte neuzkenen, diferente pentsatzen nula edo ez diferente, baina, beste modu batea seguro baiet. Aipatu lanak 13 lan dauzkala, 13 abesti, sarrera bat egin diozue, nolatan diskoaren struktura hau? Diskoaren struktura nik uste izan dela azkenengo gauza erabaki deuna, ez? Gu egon geha urte bete lokalean lanen, lehenagotik bagenuzkan ideia pilo bat eta hola, eta orduan ideia batzutatik tiraka, ideia berriak ateatzen eta hola, eta behin ja ikusi genunen, hau disko bat daia, abesti desente genuzkan, orduan hasi ginen ja pensatzen gutxi gora bera, abestien ordena zein izango zen, eta ze struktura eukiko zun. Eta intro eta outroarena, sarrera eta irtera horrena, introa izan zen, egin genuen aurreneko abestia, nik ustez, gaina sonoridade aldetik bauka zer ikusia handia volumen biarekin, gero diskoa badijo abestetoki batzutara, eta outroa erabaki genuen egitea, nolabait diskoa izteko, ez? Introarekin zer ikusia handia dauka outroak, orduan, zirkulo antzeko bat egin nahi genuen hor, eta hortik hori deia. Hizkuntza ezberdinak abestietan, nola uztartzen dituzte hizkuntza horiek zuen lanetan? Hoi oso modu naturalen, beti anik egon da glaukoman aniztasun, abesti batzutan inkluso 3 hizkuntza ezberdin erabili izan ditugu eta hola, baina azken finen gu elebidunak ea, inglesare bai zehose manejatze dugu, eta gaina inglesak influentzia handia dauka guregan, entzuten dugu musikan 80% inglesez dalako, edo patuaz, ez, jamaikar dialektoaz. Orduan, gure egunerokotasunen euskera eta erdera hor daude, eta letrak egiteak orduan, bai, naturalki, askotan letrak egiten dira gorputzak eskatzen dizunan arabera, eta niretzako hizkuntza ez da baldintza bat. Orain lan aterata, kontzertua jotzeko aukera daukazue, ematen du ez aukera hori, lan hori kaleratzeak orain plaza ezberdinetan, estenatik ezberdinetan jotzeko? Bai, dudik gabe, guantxe gainea hoxe da gure lana, behin diskoa ja kalean da hola, disko hori defendatu gan eta hemen, eta hoxe, eta alik eta toki gehien eta jun jotzea. Hemen ari gara diskoa zizketan horrena dugu lan bat entzutea, zuen lan bat entzutea, ikusita entzun dezagun Glaukomaren abesti bat. Glaukoma taldea ezagutzen ari gara gaurko honetan, Glaukomak lanak kaleratu ditu, aipatu dugu kontzertua jota joari zaretela, nolako dira zuen kontzertuak? Ostra, ez da gite, ez nik ez dut kanpotik ikusten. Orduan, gutxi gora bera, ordu bete pasatxo izateu, igual egia da aurkezpen jira hontan luzexego egiten nahi gehala, saiatzen nahi gehalako Kalima ia disko osoa behintzat
sartzen kontzertutan, eta gu saiatzen gara gure nahia behintzat da oso kontzertu energikoak izatea, ez? Energia bilatzea denbora guztian, energia bilatu dezakezu abesti kainero batekin edo abesti sensiblego batekin, baina beti oreka hortan. Eta saiatzen gea, inspirazio bezala edo ideia bezala, gutxi gora bera, selekta batek edo DJ batek egiten duen lana egiten gure abestikin, hau da, orden logiko bat aukeratzen jendea alik eta berona edo energia alik eta gehiena transmititu alizateko. Eta orduan pixka bat hori da gure intentzioa kontzertutan, zuzenekotan. Gero ere bai, abestiei fideltasuna, ez? Saiatu abestiak alik eta ondoen jotzen, eta diskoaren alik eta dantza gehiena euki ezaten naiz eta gero batzutan moldaketak eta hola egiten dian, eta jokuak, baina bai pixka bat hori. Glaukomak nun jotzen du, gaztetxeetan, bestelako aretoetan? Edozein tokitan. Jo izan dugu gehien bat gaztetxetan, txosna pilo batetan ebai, salaren bat edo bestere tokatu izan zaigu, festivalen bat edo bestere bai, hasi que, gu jotzen dugu edozein tokitan. Egia da gure toki naturala edo erosoen sentitzen gan tokia igual izan daitezke gaztetxeak, hola toki ez oso handiak, berotasun handia egoten dana, naiz eta pixkat sufritzen duen izerdi kontuengatik eta hola, baina bai. Publikoak gertu dagoen, ez? Bai. Eta hori asko nabaritzen da, Egia da gero igual festival baten ere bai notatu dezakezula berotasun hori, jendeak igual beste jarrera bat eduki dezakelako, baina niretzako behintzat personalki gustokoen deten tokia izan daitezke gaztetxeak edo behintzat garito txikiak. Publikoari dagokionean, gaztetxoak, ez horren gazteak, ze jende joaten da zuen kontzertuetara? Nik denetik ikustet, egia da azken aldin gazte asko hurbildu diala, ez dakit oso ondo zergatikan, eta guri harridura sortzen digu, porque pentsatzen dugu gazte hauetako askok, guk aurreneko diskoa atera genunen, oso urte gutxi zeuzkatela. Eta orduan, baino bai, egia da denetik ikusten deula gure kontzertutan zorionez. Zuen egunerokotasuna nolakoa da? Orain aipatu dugu, kontzertua jotzen ari zaretela, horrek prestaketa lan bat ekarriko du, kontzertuaren aurretik, ondoren, nolako da zuen egunerokotasuna? Bueno, gure egunerokotasuna azten da normalen goizen goiz, gu langileak gea denok. Eta zorionez oaintxe bertan denok daukagu lan bat. Eta, gure egunerokotasunen taldeari daukionez normalen ensaioak egiten ditugu atxaldeko 8 aurrea dola, ja denak lana libratu deunen. Eta saiatzen gea kontzertu bakoitza prestatzen. Hau da, ensaioak egiten espreski kontzertu bakoitzerako, ez ensaio batzuk jira osorako, balio dutenak bai jira iraunretik, baina baita ere kontzertu bakoitza espreski prestatzea eta gauza diferenteak proposatzea kontzertu bakoitzean. Orduan pixka bat hori da lana kontzertua jotzen nahi gehanen. Aipatu duzu zuen egunerokotasunean, lan egiten duzutela, ez zarete musikagintzatik bizi, diskoa saltzea zarraxa hori badakigu, zuen kasuan, zuek erabaki duzute azkeneko lan hori interneten eskuragarri jartzea edo nork entzuteko moduan jartzea, nolatan hartu duzute erabaki hau? Guk nik uste hasieratik egin duen zerbait izan dela, naiz eta aurreneko 2 diskotan, diskoa kaleratu dan aurkezpen kontzertua indan egun berberean, oain gontan ez, oain gontan atea du diskoa eta hortikan 10 egunetara gutxi gora bera egin da aurkezpen kontzertua. Horregatik oain gontan bai erabaki deula aurrenengo egunetik ja formatu guztiak batera kaleratzea, ez? Hau da, diskoa fisikoan ja dendetan zegoen aurrenengo egunean, baina baita ere deskarga librean disko osoa letrekin eta baita ere YouTube eta holako plataforma digitalean zuzenan entzun gai. Guri iruditzen zaiguna da, azkenen diskoa badala ere bai difusio modu bat, eta orduan egon behar dula alik eta toki gehienetan. Eta ez zaigu inporta jendeari iresten bali mazaio deskarga libre bidez, edo erosten bali madu denda baten. Azken finen zure abestiak eta zure lana nik uste garrantzitsua dela alik eta errezen jartzea jendeari entzun ahal izateko. Eta gainea gaur egun guri iruditzen zaigu txorakeri galanta hori ez egitea, porque zuk ateatzen badezu disko bat eta ez badezu zehorrik hilotzen internetea, lasai urrengo egunen espabilatu batek hartuko du eta joko izu kalidade txarren edo zuk kontrolatzen ez dezu modu baten. Orduan guretzako oso naturala da deskarga librean jartzea edo YouTubeen edo baita dendetan bai. Zuek dagoeneko musika munduan urte batzuk egin dituzue, nola ikusten duzue euskal musikagintzaren egoera? Bueno, hor da guantxoa bestia, hori da pixkat guk euskal musikagintza eta kulturgintzaren inguruan egiten dugu analizia, ez da oso optimista egia esan. Ikusten dugu badaola aniztasun bat, eta alde positiboari helduta, nik esango nuke euskal musikagintza bizitzen nahi dela rap eta reggaearen loraldi bat edo lako zerbait, ez? Gaina figatze balin bagea, belaunaldi berriei rock and rolla ez zaie hainbeste gustatzen agian,
badirudi rock and roll formato zaharrak eta hola, ez daudela ja oso moda, naiz eta baindik talde batzuk hor goran dauden eta hola. Eta orduan, gu pozik gaude ematen dulako eta esperantzarekin gaude ematen dulako euskeraz rapa eta reggaea jorratzen nahi dian taldeak gero eta gehiago gehala eta gero eta gauza serioagok egiten eta gauza autentikoagoak eta hola. Eta orduan guk esperantza hortxe daukagu. Egia dare bai, euskal musikagintzari segurona mundu mailan gertatzen den bezala, industriari esan nahi dut, gertatzen zaiola arriskatzeko kriston beldurra daukala. Hau da, guain nahi dia sortzen talde pilo bat rapa eta reggaea eta trapa eta hola euskera ziten nahi dienak oso serio, baina oso zaila da talde hauek ikustea festivaletako edo kontzertutako programazioan. Orduan beti bezala ematen du industria dijoala kulturaren atzetik, pixka batez, pauso batzuk atzetik. Eta guri iruditzen zaigu hoxe falta zaiola. Eta hori da gure analisia, nahiko genukena da talde guzti hauek komunikabideetan egotea, ez komunikabide espezializatutan bakarrik, baizik eta baita komunikabide masibotan, kontzertutan eta hola, baina oraindik zaila da, Zuen taldeari begiratuta, zuen buruari begiratuta, disko kaleratu dezute, kontzertu jotzen ari zarete, etorkizuna, nun ikusten duzu Glaukoma, hemendik 5 urtera, 10 urtera? Ideaik ez daukat. Glaukomak funtzionatu du proiektu kauain arte, eta holaxe segituko deula nik uste, hau da, volumen bat kaleratu genunen, gero volumen bi etorri izan, volumen bien da gero gira eta gero perizek gelditu ginen, itzein genuen berriro abertzeingo genuen, bat sound sistemen etorri izan, eta hori eta etorri eta gero erabaki genuen diskontan sartzea. Disko hau bukatzen danen gira amaitutakoan, nik uste berriro elkartuko gehala denok, eta erabakiko dugu aurrea segitzen deun edo ez, eta gero aurrea segitu ezkio, ze proiekturi aurre egin eta hola, hasi ez dakit hemendik 5 urtetan nune hongo gehan. Hauxe, Glaukomaren errepasoa, orain iritsi da, kate motzean jartzeko garaia. Juantxo Arakama, Glaukomako abeslaria, kate motzean hemen daukagu, azkar eta motz erantzuteko, musika talde bat. Raitxak ez de matxik. Abesti bat. Azkar. Buletin jorgen. Zuri iratzar gaioan, zer jotzen du? Alik eta soinu estridentega. Dutxan, zer abesten duzu? Denetik, harrapatzen dena aurreko gauza. Musika entzuteko, viniloa, kaseta, CD-a, MP3-a, iPad-a? Viniloa. Zure kotxean, CD-a, USB-a, irratia? Kaseta adaptadore milakoitako bat. Oandik olako balda bai. Mendia joandakoan, abestal duzu? Enaiz mendia joten. Ondartzala mendia aukerazuzkotan? Taberna. Egunkaria, pantailan, ala paperean? Paperean. Umetan, zer izan ez zenuen? Abeslari. Zuen musika taldea, Glaukoma ez balitz? Sound System. Oso ondo, hausi izan da, kate motzen jarra jogu, eskerrik asko Juantxo hona etortzagatik, zuen taldearen berri emateagatik, suerte izan dezazutela eta beste bat arte. Ni esker. Zuen ikusentzuleok, hausi izan da gaurko saioak eman duena, gogoratu, hurrengo astean berriz ere hemen izango gara, beste musika talde bat ezagutu asmoz.